Buenas tardes a todos, gracias y a todas por venir. Esta mañana hemos tenido el primer encuentro con los seleccionados en literatura y ahora por la tarde vamos a tener el segundo con el colectivo Achamarca, que nos acompaña esta tarde. Nos acompaña también Irache Retolaza, ella es profesora de Cultura Vasca de la UPV. Buenas tardes. Os voy a presentar a los 6 miembros de Achamarca, la séptima, Maite Idoate Herrera no ha podido venir, está confinada. Os voy a presentar por orden Saray Robles, buenas tardes, graduada en Derecho por la UNA, actualmente está terminando el máster en abogacía, tiene un largo recorrido, que supongo que ya lo sabréis, del mundo de la mercadoría. Hola Saray, buenas tardes. Hola Chaspiro Arzada, buenas tardes, es estudiante de Estudios Vascos en la UPV, ha participado en un libro de Libroamérica y también está detrás del blog sobre WordPress.com. Buenas tardes. Íñigo Santuste Andrés es graduado en Traducción e Interpretación por la UPV, actualmente estudia un máster de Literaturas Hispánicas por la UNED, trabaja como traductor y periodista freelance. Íñigo, buenas tardes. Julen Azqueta, buenas tardes. Julen, graduado en Diseño por la UPV y máster en Dirección de Arte, actualmente reside y trabaja en Madrid como diseñador. ¿Te han dejado salir? Sí, todo control, pero sin problemas. Miquel Barbería, graduado en Diseño por la UPV, ha trabajado en diferentes medios de comunicación y realizado diseños para diferentes organizaciones y eventos. Miquel, buenas tardes. Terminamos con Iciar, el curso pasado terminó el máster de enseñanza secundaria, trabaja sobre todo en la fotografía y la pintura. Iciar López, buenas tardes. Bueno, rápidamente os cuento lo que vamos a hacer. Ellos presentaron un proyecto, se llama BAT 1, es un libro, ellos son un colectivo multidisciplinar, el libro presenta poesía e ilustración, está a la venta, porque lo venden, en el puesto que está saliendo a la izquierda. Si después del acto lo queréis comprar, lo podéis comprar. Vamos a hacer un acto multidisciplinar, vamos a proyectar un vídeo sobre el proyecto presentado, van a recitar 3-4 poemas del libro, paralelamente 3 de ellos, Miquel, Julen e Iciar, van a producir una obra gráfica en directo que va a ser retransmitida en esta pantalla, y también ellos van a tener un debate con Irache sobre su obra. Muchas cosas que vamos a ir armonizando y congeniando un poco con un poco de prisa, pero con mucha alegría, podemos decir, ¿no? Vamos a empezar con el recitado de poemas. Íñigo, Olatz y Saray, cuando queráis. Bueno, lehenik eta behin poema prestatu gaurko emanaldirako pixkat kultura egun bizi duen egoeraren berri eta egoera kokatuta, eta gero liburuko batzuk irakurriko ditugu. Urriotzari du negu luzea dator aurretik. Ez dira betiko garaioenak kulturerentzat. Urriak dira aukera eta hotz dira aretoa. Baina uarte honetara heldu gara. Ongietorri oasira dio kartelak egin digu harrera. Sartu gara eta alkohol usainak da dio arteari. Ez gaude mozko, inoiz baino kontzienteago gara. Hoi baino isilago dago, hoi baino jende gehiago dagoen honetan. Maskarrak akaso. Hartu lekua eta zaindu distantziak. Urrun gaude, metro eta dira gutxienez. Urrutiko saioa izango da gaurkoa, dena tele bihurtu dugun sasoi honetan. Kultura apustu serioa da. Orain ja, liburuko poema bat irakurriko dugu, 10. korrikoa, katu kontua. Jakin minaren minez, ala jakitearen minez, baina katua hil egin zen. Patuak ez zizkion markatu kondairak agindutako beste 6 bizitzak. Bere izatearekin guruzatu izanak, zorte txar ekarriko zion akaso. Eta orain, 4 katu besterik ez gara geratzen. 4 galekatu, nor bere testamentua prestatzen. Bueno, hirugarren olezkia, liburuko 51. orrialdean kokatzen dena da, eta Gortinak izenburua du. Gerrikoak kendu du. Gortinekin konbinaketa bitxia egin du bere azalaren koloreak. Loditu dela dio. Ezinezkoa dirudien bere ahoskera
euskararen xarma erakutsiz. Ez zaio behintzat iriseko kolore berdea loditu. Ez ordea begirada. Hankak loditu zaizkiola dio, eta bai, hankak loditu zaizkio. Alde batetik bestera azkar ibiltzeko, sendo joateko, edo norengana. Pausoak sentitzeko nire estropezuekin bat, konbinaketa bitxia sortu du. Txitximurka egitea erraza da orain, baina denok dakigu atzmarten oroitzapena denbora mugaturako dela. Denbora batean eramatekoa, simplifikatuta, nire oroitzapena. Bai, hankak loditu zaizkio, dagoen lekuan dagoela nire albora itzultzekoa, bitartean gortinak ez ditut aldatuko. Berrogeita zazpigarren horrian ez dagoenak irakurri dut orain. Begirada zera, bidaiak. Munduko eta barne munduko bidaiak. Historioak. Oroitzapen on eta ez dainoen kaletzen artitua. Zirri bat, beste batzun ondorio edo bestelakoen aurrekari den begirada gogorra zera. Eta errezitaldiaren bukatzeko, 58. horriko poema irakurriko dut, eta izera badari, izena du. Goitik bera dator, goitik bera, tanta bat treneko kristalako ipatzen. Eta izera badabi, tanta bat arrakala bat sortzen. Kristala zeharkatu nahi nuke, baina nola apurtu ikusten ez dena. Odeietatik erori eta hala ere indar nahikorik ez, kristalean arrakala bat sortzeko baino ez. Eta erortzen da, goitik bera, ezin bestean. Nola ikusten ez dena. Arrakala okerrak ditu kristala. Arrakala bakoitza tanta baten arrastoz egina. Tantaz egina. Ura desagertu arte. Eguzkiren batek gauzatuko du biharamunean. Kristalaren bestaleko bidaiariak jakinez ezan, babesten duen kristalak zenbat arrakala dituen. Baina etorriko dira odeiak eta eroriko dira tanta. Goitik bera. Arrakala okerrak sortuz kristalean. Elkar gurutzatu eta nahaztuko diren arrakala. Eta kristala inoiz baino ikusgarriagoa izaten da. Tanten arrakala oker nahaztua, eguzkia odeien atzean batugu. Armiar masarea dirudi kristala, eta tantak erortzen dira, goitik bera. Nola ez ikusi denen itxezina zena? Putz egitea nahikoa da, arrakalaz bete den armiar masarea apurtzeko. Tantek ezin dute kristala zeharkatu, baina putz egitea nahikoa da. Eta izea badabil? Eskerrik asko nire aukera eman ziatelako liburu berezi honen lehen irakurletariko bat izateko, eta niretzat plazerra da gaur hemen zuekin tarteago hartzea eta zuekin solaskide aritzea. Gogoratzen dut liburua eta proiektua eskuartean hartu genuen lehen momentuan berezia bizitzaiola besteak beste literaturan hain ohikoa ez zen bide bat hartu zutela eta kolektibotasunari ematzen diotela bide literatura sortzeko. Eta egia da, badaudela norabait proiektu kolektiboak literaturan, baina ohikoagoa da bide individualagoak topatzea hor. Eta gainera, heldu diozue literaturari disiplinartokotasunetik, ez, hainbat disiplina bildu dituzue liburuan, eta nolabait horren bitartez adierazi duzue hitza ere badela irudi, hitza ere badela soinu, hitza ere badela gorputza. Eta hainbat ideia bildu dituzue liburura bereziki interesgarri dena. Eta gogoan dut ere, eta liburu hartzen baldin baduzue eskuartean, gogoan dut epaimahaikideok izan genuen lehen gogoeta bat eta gogoeta hori zela proiektu kolektiboa izateko, proiektu kolektiboak bazuela eta duela batasun handi bat, estetikoa, retorikoa, politikoa, poetikoa, ez da, guzti hori txalotzeko aukera ere badugu bakau. Bide hortatik, bada liburuare gorputz kolektibo bat, ez, azken batean hemen banaka irakurri dituzu, edo erabaki duzuen nork zer irakurri, baina liburuan bertan ez dago bai testuak, irudiak sinatu gabe doaz, gorputz kolektiboak osatu duzue, nola joan zen gorputz kolektibo artistiko hori egituratzen? Nondik nora joan zen Atzamarkaren egituratzen? Uste dut, liburu
kolektibo bat, edo talde bat garela. Egia da, hasiera batean, 8 norbanako bezala hasi ginela, eta egin nahi genuena, edo egin nahi genuen horri forma ematen hasi ginen modu berean, hasi ginenago ere kolektibutasun horretan ongi funtzionatzen, eta zekarren arteko sinergiak sortzen. Eta uste dut, liburuak duen osotasun hori, osoaren zera hori, hortik etorri dela, ez? Prozesua oso prozesu dute izan da, liburu sortzen, eta bide horretan talde bezala koesio hori lortu izan agatik. Datorrela liburu, ez? Bai, bueno, besterik gabe kuriosoa da, nola hasi ginen, izan ere batetik nik Maite ezagutzen nuen, eta Latz ere ezagutzen nuen, bi konbertsazio paralelotik abiatu ginen, sarekin harremanetan jarri ginen, eta behin lau idazleo batu ginela, erabaki genuen, beste modu batera egin genezakela, ilustrazioekin eta bestelako iruditegi batekin uztartu, eta horrela hasi ginen, eta zerraik esan duen moduan, 8 individual hasi ginen, baina urteekin eta denborarekin eta gorabehera guzti horiekin lortu dugu, nolabait kolektiboa sendotzea eta azkenean, orkestera etorri garen bat da biziko dugu. Eta autoguztasuna aipatu duzunez eta uste dut ere nolabait, igual ez da orain zinugunaren berezikoan zerbait, baina importantea dela zimarratzea, idazleon artean 3 emakume daudela, eta inok ere, irudira izango dela, eta hori poemetan islatzen dela, eta egia da askotan gorputza bera ere referentzia bezala hartu dugula, eta uste dut hori feminismotik ere badatorren zerbait dela. Egia da, justu ere, liburu honetako poesia askotan, dagoela gorputza bada borroka guneetariko bat, ez? Iruditzen da, normalean erengo poesia gehienek badute sujeto gorpuztu bat, unbat kokatua, unbat darabitua, eta egia da urtzen dela, ez nola feminismotik, edo baita ere ez, pertsonala politikoa den, hainbat ikuspegi horietatik ere gorputza hartu du euskal kulturan azken urteotan bide bat, baina lehenagoetan poesia askoz ere ez gorpuztuak ziren bide. Eta eremu horretan egia da, zuek hartu dituzuela tradizio batzuk, badira bintzat doi hartzun batzuk, Sarnabiaren hori hartzuna da liburuan, Arestiren hori hartzun batzuk ere badira liburuan, beraz, badira tradizio poetiko batzuk euskal kulturan daudena normalki gorputzik ez duten ahots poetikoak direna, baina politikotasunarekin harreman estua duten poesia motak dira, ere egin duzuen nolabait ibilbide horien interpretazio propio bat, gaurkotua, nabartua, poetikoa politizatzeko bidea hartu duten tradizio batzuetatik edan duzuen aita, edo berez etorri zaizue, poesia egiten eraldatzaile horretan oinarri bat bilatu duzue, edo zer da poesia azkoentzat, bai? Arakigu badela beste arte batzuekin harreman estuan mugitzen den hitzaren eremu bat, baina horretaz aparte, zer da? Nik uste dute adierazpide bat dela, ez? Azkenean bakoitzak badaki nondik eta zergatik eta zertarako idatzi duen, eta lau idazle gara eta bakoitzak bere ibilbidea dauka, eta orduan beste adierazpide bat da, eta zergatik poesia, ez dakit igual nire kasu partikularrean hitza bera erabiltzea asko gustatzen zaidalako, hitz jolasak egiteko eta ez dakit, eta gero, nola aipatu dituzun autoridade horiek, egia da, referentzia batzuk daudela, egia da, guretzako ere izan direla, igual gure lehendabiziko poesia irakurtaldiak, azkenean kanonikoak dira, ezagunenak, errezenak iristeko, eta haietatik edan dugu, haietatik hartu ditugu ideia batzuk, baina, beste berri interpretazio bat egin diogu, ez dakit libura irakurtzen duzuna, jakingo duzu ezertaz ari garen, baina bai hori da. Eta nik uste ere bai, azken galdera egin duzuna, poesiaren guretzat zer den poesia. Guk ere
egoera zehatzak eraldatzeko tresna gisa hartu dugu. Zehazki, liburua faseetan banatuta dago, eta hainbat sentipenek hartzen dute protagonismoa bakoitzean, eta gu kolektibitzari olerkiei garrantzia eta funtzio hori eman dugu. Sentitzen genuena X bizipenengatik edo, islatzea eta hartzaileari egoera transmititzea eta egoera hori eraldatzea. Tresna iraultzailea gisa. Bai, niri gure liburuak eta zehatzago gure kolektiboa gustatzen zaidana da, testu batzuk oso modu esplizituan dira politikoak. Eta beste batzuk igual ez modu esplizituan, eta uste dut hori dela, baina alere, horiek ere politikoak dira niretzat. Eta uste dut hori dela, denok posizio berdin batetik hasi garelako sortzen, bai ilustratzaileok, bai idazleok. Eta uste dut hori karboneo oso handi bat dela guretzat, denok elkarmanatzen dugulako munduaren ikuskera nahiko antzeko bat, nahiko elkarmanatu bat, eta hortik sortu dugu liburuan dagoen guztia. Orduan, nahiz eta igual testu bat ez izan aldarrikatzailea per se, nik uste dut hor oinarrian badagoela zeuzer politikoa, eta poesia modu politikoan ondezteko zeuzer. Bai, eta ez da kasualidadea gutako batzuak behintzat modu batera edo bestera dela euskalgintzan dela militantzia politikoan ere parte hartu izan dugulako, eta gainera militantzia hori ere pertsonalera eraman dugulako, eta hori liburuan ikusten da. Eta gero, zuk esan duzu, atarka banatu dugula liburua eta lehen ez duzun galdearekin lotuta, liburua ordenatzeko eta okupioza da nik pertsona bat imaginatu genuen. Poemak eta ilustrazioak ordenatzeko momentuan, pertsona baten historioa imaginatu genuen. Eta igual gero zuk irakurtzean ez duzu da ikuspere, baina gure irizpidea hori izan zen. Eta horrek igual eraliko berkuztasun horretan. Esan nahi duzuna da, testuguak zenituztela bakoitzak norberarenak jarri zenituztela mahai gainean, eta gero testu horiek sailkatzerako momentuan egitzen dutela alako pertsona gorputz baten ibilbidea egintza. Bai. Egituratzeko bidea bat. Ogar bat nahi duzuenean eskualtza, barkatu lehen hartuz nahi, eskualtza eta hitza emango zaizue, zure eraz, eskualtza eta saia zure. Gorputzaren bide horretatik segita, gaurko aurkezpenean ere gorputza eman diozue idearen bitartez, hautsaren bitartez hitzari, espazio hartuz hitzari, zuetariko batzuek ere bazatuzte bertsola hitzatik, gauzkotasunetik, beraz, gorputzaz ari gara denbora guztian, gorputza adierazpena ere bada zuentzako beraz ere hitzaren leku garrantzitsu bat. Kasu hauetan, gauzkotasunetik ere erandu zuen kasuan, zertan aldatu da testu idatziaren sorkuntza? Zertan aldatu de ahozkotasunetik idatzizkora Sorkuntza prozesu bezala? Bueno, ez dakit, gure kasuan, modu kolektiboan sortutako zerbait denez, ez dut akuilu ere badela gorputza zuzenan ez dela guzti hori, ez dakit, beste ofentsibarako beste estrategia batzuk ematen dizkizun ikuste, baina ez dakit oso gero nahi hori esan. Bueno, zut oso ondo eratzen duzu da. Azken baten, ahozkotasunak dakarrena da, zuazela hitza eta hitza zure gorputza, eta ez dela inolaz ere bereizi, ez? Estrategioa koskuntan ere baita adierazpenekoa bezala edo politiko modura, esan nahi duzu, norberaren gorputza ez izatea ere lehen adierazpen leku, horrek ematen dizula aukera batzuk hitzarekin beste nola bat jolastuko, ez? Bai. Eta hor zuek ere ezberdin jokatzeko. Bai, beste lortutasun modu bat, beste afrontatzeko modu bat. Badago irudi eta harritu gintuen asko, harritu oso zentzu honean, hitza eta irudiaren arteko elkarrizketa hortan, ez talako erreza ere ez, testu idatziak ditugunean eta ilustratzen direnean edo irudiz josten direnean, askotan irudiak egin dezake gehiegi esan eta jan hitza edo esan ez da oso berria. Zuen kasuan asmatu duzue ikaragarrin edo ustez behintzat osagarritasun horretan, ez? Hitzak testuarekin daude, testuak irudiekin,
eta hala ere zerbait berria sortzen da, bai? Ez du jaten, irudiak testua, ez testuak irudia. Bideo horretan, lehen aldia dalako zerbait guztiok, eta nahi bauzue orain ere bideoian hartu ezakete izan gainerako sortzaileek. Bai, bideo horretan, aurretik halako zerbait egina zenuten, bai, ze indargune ikusi dizkiozu hori, ze argune? Bideoari buruz. Bideoari buruz. Ez irudia, irudia jartzerretan, elkarrizketa bakan, irudia itzaren. Ere kasuan, poesiarekin eukan lehen kontaktua izan dago, eta alde horretatik erronka handia izan da, baina azkenean emaitzarekin pozik, batzuetan bai prestatu izan zaidala idazleak poeman sentitzen zuena errepresentatzea edo zerbait horren osagarria egitea, baina azken finean ikuste hori ere izan dela proiektuari aberastasuna ematen dion zerbait. Bakoitzak dut ikustea eta modu horretan grafikoki errepresentatzen. Eta ni. Niretzako baita ere izan da, ariketa bat hasiera batean jarri genuela gure buruari, eta bai idazleen partetik testua zegoen ja osatua, eta guretzako izan da testuari gorputza ematea. Baina gorputz horretan ematean, nik uste azkenean izan dela ez bakarrik hartu testua eta gorputz bat ematea, baizik eta osagarri moduan baita ere balio bat ematea. Eta oso garrantzitsua izan dela ere, nik uste prozesuan zehar ulertu dugula ez dela bakarrik aukera bat gure lana plazaratzeko, baizik eta lan kolektibo bat zen egina, osotasunan ere funtzionatu bat zuela, eta gustu batekin, sentsibilitate batekin saiatu gara liburuari ere osotasun bat ematen. Ez eta hori horretan oso margoak izan dira. Zer berdin izan zaizue liburu konbentzionalaren ideiatik ateratzea, eta horrek asko aberastu du proiektua. Niri oso polita iruditzen zait, irudiak ez duela poema hartzen eta poema irudikatzen, baizik eta elementuak gehitzen dizkiola poemari. Eta niri hori oso zaila iruditzen zait, eta oso ateratzen hori dut. Ikusiko dut Ez duk uste nabaritzen dela, elkarrizketa sendo bat izan duzuela sortzaileen artean, eta ez dela, bakoitzaren sorkuntzaren pilatze hutsa ez bada elkarrizketa batetik sortzen den egitasun kolektibo bat, benetan hori da kolektibotasuna ez, baina batzuetan gerta daiteke pilatze batean geratzea proiektua, eta zuenean nabarira elkarrizketa hori irakurle aldetik hori asko eskertzen da, eta horrek ere galtzen du lan asko zerela gehiago eta luzeagoa, baina eskertuago. Nik uste dut, bukazira batean gure lana egin da geneukan, ez? Nola baita esateko, guk testuak bakanizkan, mahai gainean jarri genituen, aukeratu genituen, eta haiei zama bat eman genien nola baita esateko, azkenean gure lana egin da zegolako eta haien erantzukizuna zelako, orain, orduan guzti hori irudikatzea. Eta, karo, azkenean horrek zama bat ere sortzen du, 10 ilustrazioen batzuk duen bakoitzak, ez dakit ez guztiak ez dira literaturarekin harremanetan egon orain arte edo ez bintzat horrelako proiektu bateak, eta nik uste dut bai irudiak bera sortzen eta bai liburua bera fisikoa bihurtzen jakin izan dutela oreka hori mantentzen, ez? Eta azkenean guk geneukan ideia horretatik egin dugun honetara badagoela salto kualitatibo oso garrantzitsu bat, eta egin handi batean izan dela baiek egindako lan eta izan ditugun bilera eta gogoeta eta bestelako guztien batik. Ez dakit kalderari badagoen, komentario bat, xaurretik, nire jarra betugu zasko ez dago, zerbait bat gauzue, edo zuek ere, izteko zerbait esan nahi gauzue. Hau hasi dira besterik ez dela,
kolektibo bezala sortu garelako eta intentzia daukagu gauzak egiten jarraitzeko, baina hau da hasiera puntu bat bezala eta animatzen zaituztegu adi egotera egin ditugun beste gauza batzuetara. Hori da, bai eskerrik asko eta liburua ere kanpoan ez duela, nahi izan ez dut. Bueno, pues vamos a cerrar el acto aquí. Nos hemos dejado de proyectar el vídeo. A lo mejor, si está preparado, no sé desde dónde lo lanzan, si desde aquí, desde allí. Si lo tenéis preparado, podemos lanzar el vídeo, ¿sí? Y cerramos con el vídeo, ¿sí? De acuerdo, gracias. Bueno, si os parece, vamos a cerrar aquí. Tenéis, como ya ha dicho Julen, tenéis el vídeo en Instagram. La obra queda aquí, la obra gráfica. Gracias a todos por venir y buena suerte para el futuro. El libro está a la venta a la izquierda, ¿verdad? A la derecha. ¿A la izquierda o a la derecha? ¿No? Gracias.